Epa gaixo, ze moz, hartu geha, ja, amazazpigarrengo astian, ja, aste bete barruia gura horrenengo triatloia itenengo geha, eta beraz triatleta bihurtuko geha. Gehiek ilusatu gabe, aste honetan ebai, 5 entrenamenduko ditugu, astelen, aste arte, ostegun, larun bat eta igande, eta gehiek ilusatu gabe. Guazen, astelena igerik eta hasiko geha bi bider 100 iten, bi aliz 100 metro ingo ditugu eta batetik beste 10 segunduko atxeden utziko dugu. Hori bai, aurrenengo 75 metruak bat intensidadean eta respirazion bilateral landuz eta beste 25 metruak izango ja bi intensidadean. Gero hartuko ditugu palak eta pula eta ingo dituguna 5 aliz 150 metro. 5 aliz, 150 metro, batetik bestea 80 segunduko atxedena utziz. Hori bai, bikoititan bi intensidadean ingo dugu eta bakoititan hiru intensidadean ingo dugu. Hori bukatzean ingo ditugu 100 metro bi intensidadean, 50 metro txalupa estiloa lasai-lasai, ja entrenamendua bukatzeko, eta ariketa osagarri bezala Hektorrek pesak jartzizkigu. Aste hartia, bizikleta hemen dakauna da, 75 eta 80 minutu bitarteko entrenamendu bat, bat bi intensidadean, 85 eta 85 RPM edo kadentzian, eta entrenamendu bukaeran ingo deuna da, 5 bider 2 minutu. Hori bai, 2 minutuak progresiboak izango ja, lasai hasi eta 5 intensidadean bukatu. Serie batetik bestea, 6 minutu bat intensidadean ingo ditugu lasaitxio, eta berriz berdina ingo dugu. Osteguna, korrika, hemen zenbaki asko eta intensitate asko sartuko ditugu, baina hasiko gea 5 minutu bat intensidadean iten, beste 5 minutu bi intensidadean, gero pasako gea 4 minutu hiru intensidadean itea, minutu bat 4 intensidadean, gero minutu bat trostan, pixka rekuperatzen juteko, trostako minutua bukatuta gero 5 minutu hiru intensidadean ingo ditugu, eta bukatzeko 4 minutu trostan. Ariketa osagarri bezala, Hektorrek beti bezala, kore jartzegu. Larun bata, igerik eta hasiko gea 200 metro igeri iten, hori bai, 100 metro ingo ditugu bat intensidadean da respirazion bilateral landuz, eta beste 100 metro ingo ditugu bi intensidadean. Pasako gea gero serie txiki bat itea, izango ala 8 bider, 50 metro, 25 metro ingo ditugu lau intensidadean, 5 segundu itxo ingo ditugu, eta ingo ditugu beste 25 metro hiru intensidadean. Hori bai, batetik bestea, 40 segunduko atxedena utziko du, hori da, 8 bider 50 metro, eta 40 segunduko atxedena utziz. Hori bukatzean hartuko ditugu aletak eta palak, eta ingo duguna da 6 bider 50 metro, 6 aldiz 50 metro 5 intensidadean, eta serie batetik bestea 80 segunduko atxedena utziko dugu. Bukatzeko 100 metro txalupa estiloan ingo ditugu eta horrekin ja larun bata inda dakau. Igandia, bizikleta eta korrika ingo deuna da, bizikleta hartu, 60-65 minutu bitarteko entrenamendua ingo dugu bat hiru intensidadean, 85 eta 85 RPM edo kadentzian, eta Hektorrek jartziguna da, entrenamendu malkartsua izan berdula. Gero bizikleta hartuko deu, utziko deu, aldatuko gea alik eta azkarren, eta korrika egita jungo gea. Korrikako entrenamendua izangoa, 2 minutu zeta bi intensidade edo abiaduran, gero ingo deuna 4 bider 80 segundu, 4 aldiz 80 segundu hiru intensidadean, berreskuratzeko pixkat 2 minutu bi intensidadean ingo ditugu, eta bukatzeko 5 minutu trostan. Honekin astia bukatuta eukiko genuen eta azkenengo astian sartuko ginean. Animo horiek gora eta eurra!